Ilke eta etxe honetan gertatu zen igande goizean, ustezko itzaileak ogoita iru urte ditu bere etxean zegoen eta goizeko zazpiak aldean lapurra etxerat sartu zitzaiola jola adierazidu. Uste gabea aizan omen zen eta erasoaz defendatzeko labana erabili zuen. Labankadak zauri larria eragin zion bergoita zazpi urteko gizonari, hau da ustezko lapurrari. Sorospen zerbitzuak deitu zituzten, baina ezin izan zuten deusegin bizia salbatzeko. Ustezko lapurra aurrekari judizialak ditu lapurketak egiteagatik. Baina nara, ikerketak informazio berriak agerrarazi ditu, izan ere ikertzaileak hartu dira ustezko hiltzaileak eta piktimak elkar ezagutzen zutela. Susmagarria imputatzea erabaki dute ez sinesten nahi gabe egindako hilketa denik. Epaiketa ospatu arte baionako presondegian egonen da, goita iru urteko miarriztarra. Eta arekin zegoen emeretzi urteko gizonezkoa libre utzi dute orain goz, baina nilketa galarazi ez izanaz akusatu dezakete. Gaia korapilatxua da eta ikerketak aintzina segitzen du hemen lapurdin azken aldian gertatu diren hilketak droga aferekin lotuak ziren.